Ber, lehenengo ariketa honetan, funtzioen definizio eremu batzuk kalkulatu behar ziren. Gogoratu, definizio eremuak kalkulatzerakoan, kontutan izan behar ditugun gauza dira. Alde batetik, izendatzaileetan zehozera agertzen bada, hau da, amentxe. Bai? Izendatzaile bat baukagu, zatiketa bat daukagunean, zatiketa batek ez dauko zentzurik zati zero egiten danean. Beraz, izendatzailean dagoena ezin da zero izan. Horzatzik, definizio eremua kalkulatzen da berdin zero eginez izendatzailea. Bai berton, eta bai hemen. Bai? Bi hoietan, izendatzaileak agertzen direnez, izendatzaileetan agertzen direnez ekizak, orduan jakin nahi dugu, noiz egiten dan zero, egiten bada, izendatzailean agertzen dan polinomia. Horrazetxik, biak berdin zero egiten du. Bale? Hortik lortutako balioak, kasunetan, kontuz askatzerakoan, zamen batzuk, ez duzu ipini berdin zero, eta askatzerakoan ekiz automatikoki ipini duzue bieren, eta minus bieren da. Bat batek iru bieren ere ipini da. Bale. Bueno, kontutan izan da, kasunetan, minus bieren puntuan, ekiza minus bieren danian, izendatzailea zero egiten dela, funtzionen definizio eremua izango da. R guztia ken, R osoa ken puntu hori. Minus bi eren. Zeren kasuan, beste izendatzaile bat eukidugu hemen, izendatzaile honetan, honekin, 0 egiterakoan urten dira zen puntua, gogoratu, bigarra maiako ekuazio bat dela, hemen formula alduzuela aplikatu, edo, biderkai komun alden esatara, ataratzen dugu biderkai komuna, eta horren berdin zero egiten dugu bakoitza, alde batetik eta bestetik. Horren urten dira, soluzio moduan, x0 eta x-bost. Beraz, bi puntu hauetan, izendatzailea 0 egiten denez, definizio eremutik kanpo geratuko ziren puntu horiek. Beraz, definizio eremua izango da, erreken bi puntuak, 0 eta -bost. Bale? Bueno. Segertatzen da, urrengo kasuetan. Erroak agertzen direnean. Bueno, errok bikoitiak, errotzaile bikoitia dituzten erroak, oda, errokarratuak, lau erro, zei erro, kasu hoietan, erro barruan agertzen dan kantitatea ezin da izan negatibo. Negatibo izan ezkero, esan izango erreala. Bale? Gure kasuan, bigarren ariketan, ez daukagu erro bikoiti bat, eta hiru erro da, eta hiru erro batek ez dauko arazorik. Berdin da barrukoa negatibo positibo dan, beti existitzen dau. Orduan, bere definizio eremua, R. Bale? Zeren kasuan agertzen da erro bat hemen? Bai? Bueno, ongotan inok ez duen hankesartu, baina bada espada. Erroaren barruan ez badago ekizik, hau zenbaki bada, eta honek ez dago ekartzen arazorik definizio eremurako. Deren kasuan daukagu erro bat. Beste gauza batzuk kanpuan agertzen dira, baina barrukoa noiz dan positibo, noiz dan zero eta noiz dan negatibo aztertu beharko genuke. Ze, negatibo danean, erro honek ez dauko balio errealik. Beraz, definizio eremutik kanpo geratuko zen eremu hori. Negatibo egiten duen eremu hori. Zer egingo dugu? Ba, gogoratu. Egiten dugu berdin zero, kasunetan askatzerakoan lehengo moduan ere biderkai komuna ataratzen dugu, eta puntuak urten dira 0 eta 2. Bueno, ba, markatzen ditugu 0 eta 2 puntua, eta kontutan izan da, x karratu negatiboa dela, da honen moduko parabola bat. Bai? Horrek esan edo. Aldo honetan negatiboa dela, hemen goian positibo eta hemen negatibo. Aldu egin hori, edo alduzu egin, arazo barik, ordeztu, eta balioak hartuz, kalkulatu zen bageratzen den, minus bat anean adibidez, amengo balio bat, minus bat bider bi, minus bi, ken bat, moten dago negatibo, beraz, minus. Bat adibidez, hemen 0 eta bitartean dagoen bat, bat danean, bi ken bat, bat positibo, eta iru danean, ba, 6 ken lau negatibo. Barkatu, 6 ken bederatzen minus iru negatibo. Bale? Horron, ze zati hartu behar dugu? Noiz aldugu kalkulatu errokarratu bat? Ba, barrukoa, 0 edo negatibo danean. Noiz da 0?
0 eta bi puntuetan. Eta noiz da positibo? Barrukoetan. Vale? Beraz, definizio eremua zein da? Ba, 0, bi, tarte itxia. Kortxetekin egitza. Vale? Jarraitzeko dugu. Amen. Azkenengo kasuan, daukagu erro bat, baina izendatzailea. Beraz, amen, elkartzen dira gauza biak. Bueno, alde batetik. Erro horren barrukoa noiz dan positibo eta noiz dan negatibo aztertu behar dugunez, egiten dugu barrukoa berdin zero. Beraz, hartzen dugu barrukoa eta berdin zero egin. Formula aplikatzen dugu, kontuz formularekin berriro, eta urteten dauz, bizen baki. 7 eta minus 0. Orduan, bizen bako bekin zerengo dugu? Marran ipini. Tarteko balio bat hartuz, ataratzen ditugu zeinuak, kasunetan minus 4 hartuta positibo geratzen da, 0 hartuta negatibo, edo 7 baioan gehiago dana 8 positibo, edo x karratu positibo izan da, olako parabola bat denez, ba, plus, minus, plus. Vale? Bueno, ikurrak ipini ondoren, bakigu zeintzu zati diren definizore mukuak. Bakarri falta da konprobatzea ea minus iru eta zazpi puntuetan funtziorik dagoen edo ez. Bueno, minus iru eta zazpi ezin dire izan, zerretik, erro barrukoa 0 denez, erro 0 emoten dau 0, eta zeo zer zati 0 ez dauko zentzurek ezin da egin. Beraz, minus iru eta zazpi definizore mutik kanpu geratzen dira. Beraz, definizore mua izango da minus infinitotik minus irura parentesias, tartiriek, irekia, zer resu? Hada, minus infinitotik minus irura, bil, saspitik infinitora.